Kuadro bat testuan hitz, duela 13 urte sortutako proiektu ardatz bat da Koldo Mitxelenan. Kuadro batetik abiatuz eta testu eta artelan desberdinak sortzea da gure helburua. Eta erronka, halaber, ikastetxeko komunitate osoaren partaidetza izatea. Eskolako jaialdian, sortutako testu eta artelan guztiekin erakusketa erraldoi bat egiten dugu. Proiektuaren ardatza da batetik, idazketaren prozesuan ingurune esanguratsu batean aritzea eta bestetik espresio artistikoan murgiltzea. Hasieratik ezagutzen dut proiektu hau eta oso harro gaude. Batez ere etorkizunerako elkarlana eta sormena ziurtatzen dugula.